Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Ongi etorri Ur eta Lur beste saio batea, gaur kontan Amaiurre etorri ga, lehenbiziko Amaiurko errotara joanenga Felipekin hitzeitea taloan ekoizpenai buruz. Urrengo atalontan, Miguel Jose Aristekin elkartuko ga beilan elkarten inguru hitzeitea Kaiku salmentan ingurun esne ekoizpenaz. Eta azkenik Sagasti ederronta etorriko ga Kaietekin hitzeitea Kixua ekoizpenan ingurun. Amaiurko errotara etorri gaimen Felipe Oyarzabalekin elkartzea historia handiko errota da. Eta taloak hain importanteak dienez gure ondare gastronomikoan ebai hortaz hitzeitea eta pixkoat prozesutaz ez. Egunon Felipe, kontatzeko pixkoat hasieran nola den prozesu hori ematen duzuena talo hain berezia izateko eta hain modu tradizionalen iteko nolako izaten da? Lehenengo erabiltzen dugu errota hidrauliko bat, bale? Erabiltzen dugu arto ekologikoa, gaur eguneko arto ekologikoa. Berez lehengo artoa ez dagolako gaur egun salmentan. Jendea ez du landatzen eta orduan ezin dugu produktu hori erosi. Gaur egunekoa, kalidade hoberena dena ekologikoa. Zatik hemen Nafarroan, gu ekartzen dugu adibidez Italiatik edo Frantziatik, zergatik hemen Nafarroan dagolako 80% da transgenikoa. Eta orduan erabaki genuen ja ekologikoan sartzea, hasi genetik, eta beti hola egin dugu. Gero, produktuak erabiltzen ditugu hemengo produktuak, txistorra, xingerra eta hola, eta irina da pixkat berezia, errotan eginen dagolako. Kontatu duzu osagaiek Italitik eta Frantzitik ekartzen dituzuela, zertan oinarritzen da osagaioik aukeratzekoan edo oike ostekoan ze berezitasunetan? Ja daramago hainbeste urtek erosi bar da, azkenean enpresa batek deitzen dugu enpresa bati, erosten dugu lote bat, lote hori probatu behar da, eta azkenean hainbeste lekutan probatu dugu, azkenean geratzen gara zapore hoberagoa duena, freskoago duena, garbiago duena, eta horrek ematen du irinari zapore ezberdina. Saiatzen zatea ebai igual historikoki heldu den modu tradizional horrei seitzen, beraz igual badauzkezue teknika berezin batzuk edo seitzeko aurretik etortzen den prozesua mantentzeko? Errota erabili behar da lehen bezala, ez dago beste aukerik. Azkenean errotak beti ibili dire igual, inbar da ikasi, urtetan ikasi dugu nola erabiltzen den eta nola pikatzen den eta nola egin behar den irinon bat, eta hola mantentzen dugu. Honek egiten du irin oso gutxi, orduko. Gero motorrak eta horiek egiten dute askoz ere abiadura handiagoan, baina kalidadea, eta zuk ongi eramalten mozu errota ere kalidadea ere hobeagoa da. Zer desberdintzen du, orduan aipatzen duzun modu industrial hortatik edo teknologi hortatik eskuz eta errota tradizionalantan molitzek? Gehien bat da revoluzioak. Errota bat gaten da 60 revoluzio minutuko gutxi gora bera. Orduan horrek ematen dio harrian sartzea, ongi pikatzen mauzu harria, mantentzen mauzu ongi harria, irin horrek du estruktura bat. Gero zu motor batekin gaten balima da 20 aldiz abiadura gehiagoan, iten du nik egin dezaket igual 20 kilo orduko, baina beraiek egin dezakete 500 kilo orduko. Orduan harria da askoz ere txikiagoa edo batzutan burniekin egiten dena, eta orduan irina ezin da iguala izan. Gero Euskal Herri mailan, iparraldean nola mantendu dire errotak irin honen gatik, zatik azkenean gu gaur egun Euskal Herriko iparraldeko errota gehienak erabiltzan dira arto irinan gatik.
ez bagenituen gu taloak mantentzen, errota hauek iaia desagertuak izango ziren. Zati jendean behar du errotaren irina, freskoa delako, egin berria delako, eta irin horrekin taloak egiteko. Supermerkatoko irina ezin da taloak egin, ez baduzu garirik botatzen, karo. Aipatzen dozu, zuek ere bai induzula desagertze hori ez ematea, zer sentitzen da bai, toki historiko honei segide bat ematea? Bueno, gu gustora, azkenean da lanbide zahar bat, mantentzen dena, gero gu taloik aparte egiten dugu bisitak eta jendea ikusten du, eta eskertzen du mantentzea, eta nola kontatzen dugun, ze denbora ematen diogun errotari eta dena, eta orduan eskertzekoa da, jendeak eskertzen du etortzen denean. 18. mendeko errota bat eta histori luze doztatik uste dozto oraindik jendek ematen diola hainbeste inportantzie taloai berai eta seitzen dela ohiture hori jekoa eta jatekoa. Eske, begira, taloa azkenean da produktu on bat. Karo, askotan Gunaituen amonak eta gerra garaian hainbeste hartoian zuten edo ez zuten dirurik garirina erosteko edo orduan, zuk jaten baduzu zerbait jan behar duzulako askotan aspertzen zara, ez? Gaur egun, gu ogia dugu, eguneroko ogia, naiz eta ogi ona ez izan, jaten dugun ogia, egunero jaten dugu, eta gaur egun denek jan dezaketu ogia hemen. Baina taloa, da berezia, ona da, berez. Baina jaten bagenuen ere bai egunero, igual aspertuko ginetek ere bai. Hoi gertatu da, azkenean da produktu oson bat, harto irina du zapore gehiago garirina baino. Baina badirudi eman zaiola bigarren mailako irina bezala edo kontuan izan da, baina azkenean jendea maite duena harto irina edo produktuak harto irinak izatik egite dire taloak, baina egite direan beste gauz, gu ez, baina beste lekutan, jendea maten dio garrantzia, zaitik da produktu hon bat. Iguale bai heldu da aspaldi eta garai urrutita joan da taloak zula bere funtzioa pixko bat bertan zegoenakin jendea elikatzeko zegoenakin ez esan bezala. Eta guain gehiago igual da ospakizunek bezala eta bai sentimentu historiko. Azkenean da kapritxo gaur egun zatik askotan jende harraten du, talo bat erosi behar duzu, hainbeste kostatzen du, bere denbora du, gaur egun denborak kostatzen du gauz gehiago, produktuak kostatzen du gauz gehiago, eta da gauz bat, niretako da produktu oso on bat. Osa, ni ez naiz aspertzen taloak jatez, adibidez. Baina, ogia ere bai jaten dugu egunero ez, baina hau jangen ezaken egunero problemi gabe. Gaur egun, jendea badago Gunaituen amonek, guren gurasoei, edo askotan, ez zuten nahi beraiek taloa jatea, nahi zuten beraiek jatea zen ogia, ez? Badago salto generazional bat ez dakienak taloak egiten. Orduan non egiten ditugu taloak ferietan. Orduan non jaten ditugu taloak ferietan. Baina badileku batzuk, adibidez gu bezala, astebururo ematen ditugunak taloak eta jendea feritik kanpo, etor daiteke, jatera talo bat, arazori gabe, baina beti asoziatzen dugu taloa ferietan, zatik da momentu bakarran atertzen dela jendea, dakien jende horrek egitera bestei. Eta orduan zuk uste duzu igual horrekin kontzientzi berri bat bezala biztu dozula, ze azken finene bai badakiu etxe rural bat induzuela, bisitek jarri dituzuela, eta eskaintze hoi ematek igual biztu dola beste idea guain aipatu dozuna, belaunaldi aldatu indena. Bai, gu adibidez gaur egun, saltzen ditugu talo gehiok udan neguen baino. Eta berez da, edo badirudi neguan asoziatu da dagoen, zati, karo, izen zen usta, urritik aurrera gutxi gara jendea zuen taloa, eta neguan edo gazkena da neguan ibiltzen ziren taloak jaten, baina gaur egun jaten da dozein momentutan, eta jendea eskartzen du ere bai talo bat egitea, eta gainera eskertzen duena da lasai egitea eta ez kristona abiaduran egitea, karo. Eskerrik asko esandako guztiengatik, eta espero du beste un baten denbora gehiago dunen honea etortzea eta zuen talo bikainek probatzea. Venga, mi esker, esketen nahi duzuen momentuan. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea.
Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Beilana Amaiurrea etorri hemen Miel Jose Aristeakin elkartzea badakizue ja martxo hasiera eta ja pixkat planifikatzeko udaberrie eta uda heldu den lanakin eta ja hoi proiektzio egin da etorkizunea, guantxe bertan zertan zabiltzatea Miel Jose? Bai, hori ongi erran duzu, sasoina daia martxoa, hemendik aitzinet da, neguia aitzina daia, primara urbiltza ere eta pixke planifikazio egiten dugu ez, orai, azten garaia kanpo lanak pixket aurten nahiko guztiegan du, neguak, orduan pixket idortzekin, sakatzeken pixket, hasiko ara purinak eta tratzen, pixket abonatzen, eta horrei abonatu, martxoan nola egiten dugu, lehenean hasten gara, eta lehen pikaldia, lehenbiziko kortea, pentsatzen dugu apirile ondarreko asterat, maiatzak horri zingu du, eta hortzen hasiko ara behiak eta elikatzeko alden guzi biletzen, ez, bazka, nola baitere, hoi baita gure sostengue, parteik garrantzitsuena, gure bizimodu indako da kanpo lanan nola egiten dugun, zer biltzen dugun eta ze kalitatea biltzen dugun, horrek eta izaten du eragin zuzena, gero urteak zehar izango duen xoxetan, solastuta zer eragin izin duen. Planifikazioi hor daukezu eta aipatzen duzun bezala bazka hoi elikatze horrek, nolabait aseguratzen du gero produktu horren kalitatea eta badaukezu esateik bazka hori nondik ekartzen duzuen, zuek zelan egiten duzuen elikatze hortan eta gero ondoren behien zaintze horrekin. Bai, hoxe, egia da, gure zonaldia ez dira eremu handiek ez dire, zabalak ere ez dire eta dire nahiko malkarren baldatxu direz, orduan guk 110 bat behi deizten dugu, 105, 110 inguruen deizten dugu urtean zehar. Gehin gero izaten dire migak eta aratxeak eta ez direna deizten. Guztiret 120 bat buru dire ez. Ongi erran duzun bezala gu biltzen dugun bazka saiatzen gara alguzi ez. Gu egiten dugu belarra, pradera, raigras egiten dugu, silatzen dugu. Baina hoi ez dugu aski izaten ez. Pensu ere kartzen dugu, Bastandarra kooperatitik, baina horrekin ez da aski izaten eta hoi nolapaite komplementatzeko dena kartzen dugu harto xiatue, harto forrajerua, kartzen dugu iparraldetik, kartzen dugu 1.000.000 bat kilo, kartzen dugu 1.000.000 bat kilola, dena urtea zehar pasatzeko eta urte osoan zehar izateko garantizatu edo izateko elikagaia behientzat. Kalitate hori ziurtatzez aparte elikadurekin pentsatzete beste modu batea ziurtatuko duzuela, adibidez genetikan hobekuntza eta industrik eta teknologi berrik eman dituen abantaile berrioekin ziurtatzeko ez, zein izaten die? Egira genetiko aldetik eta baduela eragina zuzena behien eta hobekuntzan ez, baina nik errango nuke gehien bat eguneko 50 ezeten dela elikatzeko moduan. Eta horregatik, ongi aipetu duzun bezala, kalitateak biletu behar duzu, guk kontrola dugu erabat nutrologo batzukin dugu, egunero ez, baina noiz nahi aigara analizatzen ze bazkak aigaran erabiltzen, eta zemegan eta hortik segun eta zer kalitateak ematen dituen bazka horrek, pensua laberian egiten du eta berak prestatzen dugu behi horrek behar duena esne bat atratzeko eta esnio izen daiela kalitatea eta gero gizarte edo salmentan izeteko ona, ez? Pentsatzen dut, planifikazio guzti horren atzetik lan handia dau eta bakoitzentzat, pentsatzen dut, behi bakoitzentzat, desberdintasunek honen diela igualez, genetikara joan ez gehiago, ez dakit aurkitu dituzuen... Badire behi betzute bertzea terren nahi dut, badire ez genetikoik ez gara, personak ez da berdinek, baina guk horri orokorren gurek elikatzeko moduen hori ezin dugu berexi, behi guztiak ematen dugu berdin, eta hor behi batek izaten du berez gaitasun gehiago izaten du, kalitate gehiago izateko, esne gehiago emateko, edo gutiago ez, edo denak ez galakoz berdinak ez, batzuk ertentzaiona gaur egun oso moduan dauna efizientzia alimentiria. Zer ematen diozun eta berak zer ematen duen, zer ematen alduen ez, horri izaten da, genotikoki erraten dizu, baina
guk ezin dugu berexi behi bakotxari zerman, ez? Guk botatzen dugu osoan dene bat eta ero, behi bete moldatzen da, berak iten alduen erat, hortik atratzen da, ez? Normalean behi guziek batzuk gutixo, bertzatzu gehiago, kalidadia betetzen dute, ez? Batzuk justu xago, bertzatzu gaixo gara ematen dute, baina, bueno, tiretzen duzu aitzinet, ez? Bat bertzeak iten da azkenean, tankeat, esneak aten dena, kaikuroetera ematen den esneak kasunte, gero, jendiari eramateko eta saltzeko salmentara, esnea gaten da dena tanketei batean dago, ez? Orduan, hor dago dena, denena hor dagoena hasi eta hor, behar duzu, orokorrean, merkatu eskatzen duen kalidade minimo batzuk horiek betez. Merkatuta hitz egiten duzu eta, bueno, ja produktun oinarrituz, kaikun harreman komertzialoi badaukezo aipatzek nolakoa den eta, bueno, gehien bate bai nola izan den urte guzti ontzear, ez? Bai, bueno, guk kontaktua beti zaitzen dugu nahiko eguneratu izaten dugu kaikukin. Zeren kaikuk beraldetik badu gauz betzuk bete barrak eta jendean aurrean ziurrari etzu baditu, nola dien da bazkak eta mantentzuek gero ingurunera zaintzeko eta orokorrean binestar animal eta hoi betetzeko behar dituen gauz betzuk eta horren harremana oso zuzena da enpresa eta gure artean eta hortik botatzeko eskaintzeko, garantitzeko edo nolabaitera segurtatzeko jendeai kaikuk eskaintzen duen o publizitatean atatzen den produktuei benetan ala delako ez orden. Bai, harreman zuzena dugu betetzeko handiz gauz ez. Eta bete beharroik nolakoak izaten die? Azken finen esne horren kalitate hoi ziurtatzeko zuk esan bezala? Ba hori da, gehien bada, bienestar animal ditzen zaiona, eskuaraz ez dakin nola rein, baina hori da, behi betzu behar du neurri betzukean eta betek on egoteko behar du bere espazioa, bere lekua, bere leku ingurena behar du egokie egoteko behar. Eta gero, bai, gaur egun kaiku gero eta gaiten duena ingurunean zaintzea, ez? Sostenibilidad ditzen zaiona, ez? Eta hortan da pixke, behar duzun behiak bere espazioa kontu eta, botikak eta neurtuak, botiki gabe zara biltzitzen alt, zeren behiak eritzen dire eta azkenean botika behar dituzte sendatzeko behi horiek, ez? Beste ezen moduik izan. Eta kanpoan berriz ere ez izatea sobera kargazio purinak edo abonoak edo herbizidak eta horiek denak sostenibilidade horren barnean denak, orden, denak horiek nolabe kudeatu beharra ditu kaikuk saltzeko gero jendea, ez? Eta hori ziurtaretzeko, arron, erten duzun bezala, harremana zuzena da nekazaria eta enpresa, ez da hortan biltzen gara, ez? Kudeaketa hori betire jasangarritasun bat ere bai bilatzeko eta baztango ingurumena ere bai zaintzeko eta animalik bai zaintzeko, baina esne hori produkzioa zaiga, esne hori nola saltzen duzue litroan arabera nolakoa izaten da salmenta hori kaikuntzako? Kaikuk bere salmenta dena merkadona medioz du eguneko latono gehiago du, eta hor merkatuek orokorrean eskatzen duen bete gabratzuk betetzen du, eta hortan da, ez da bertze esneak hobiak izeten o txarrago izeten, minimo atzu behar duzu bete, eta hortan ja guia esne hori nola salmentzen den, pixket kaikuk bera partitzen du, ez nola den jendearen eskaera nola den, o esnean berean edo gaznetan edo bertze produktotan, subproduktotan, ez, jogurrak edo lo que sea, ez, oia, berak moldatzen du nola gaten den, ez. Eskaeran araberako ekoizten batez. Hoi da, ez nola tokatzen den, hortan ekoizten dute berak, ez, entrenatzen dugu esnea, eta esne horrek baitu betetzen du bete behar horiek, egiteko bai gaznak, egiteko jogurrak edo bentan zuzenean saltzeko esnean, ez. Berak, ertantzun merkatu nola dagoen, berakin behar du, ez. Oikoa pixket, nik hortan pixket, ez datzut erratean, pixket nik entregatzen dut esnea eskatzen dautena, eta hortik aitzina dira, beren nolapaiteko komertzial asuntu hori ez datzut gehiago zuzenduko. Kontsumintzaien joera hoi beti hor dago eta igual zu? Hoi beti izango dute presente, pentsatzen dut, baina nik hoi ez du kontrolatzen hori nola gaten den. Zulanen. Ni tokatzen zai, ez gu behietan nahi gara, behietan gustatzen zaiko lana eta hau iten dugu alik eta hobekin eta mimo gehionekin iten dugu eta hortik aitzineet, Ikusten du beti maitasun batez eta gogoz iken dozola lana eta ja badauku denbora joateko eta eskerrik asko bai tarte bat hartzeatik guregatik eta etorkizunen bai honek zeintzea ematen diozun maitasun horrekin. Eskerrik asko. Mil esker zuei.
Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bueno, guain Kaiet Iriartekin elkartu ga hemen Kixua ekoizpenan ingurun hitzeitea, zumoak, sarrak eta konpotak eta bar ekoizten ditue, eta bueno, pixkoat jendek ikusteko ere bai nola izan zen historionen hasiera eta nolatan sortu zen idea hau hemen Amaiurren plantazioak kultibatzekoa. Bai, pues plantazio hau 2019 landatu zen, orain martxo aldera landatu ginuen, eta 23.000 landare daude, eta bost variedade diferentetan banatuak, eta hemen jateko sagarra produzitzen dugu, eta gero jateko balioeztuena zumo eta konpotara bideratzen dugu. Ikusten duzu langilea zela ez dakiteko ezten honen hasierazuk nola eman zinuen eta nola sartu zinen historio honen barne izatea? Nik justo 2019 akitunen erdi mailako zikloa, eta esan ziaten landaketa egin behar zela, langile bat bilari ziela, eta etorri nintzen, eta orduztik hemen, hasieratik, bai. Eta bueno, ekoizpen hontan urtez aldatu iten da, eba esaran ekoizpena nolakoa den, ez dakit kontatzea badaukezon nola izan den adibidez aurtengo, aurreko urtetik heldu den ekoizpenan eskari hori. Azkenean urtetik urtera sagar kilo gehiago ematen dute, hasieran ez genuen sagar kilo honiz biltza, baina ganden urtean kilo kuadrilla bat biltzea lortu ginuen, eta mantxo-mantxoz gora goazi, bai. Ekoizpen natural bat eta ekologikoa da, ez? Idea hortatik edo filosofia hortatik bai sortu zen historia hau nolakoa izaten da ekoizpen hori? Bai, azkenean ekologikoak bere bentaja ditu eta bere desbentajak. Azkenean laneko arma gutxiago dituzu, hemen belarra handi sortzen da, eta hori ez da sobera ona arbolen dakota, eta orduan belarra mozteko behar duzu traktoreakin ibili mozten, eta produktuekin ere produktu gutxiago dituzu laneko, baina ongi moldatzen gara. Ikusten du plantazio asko dauzkezuela eta orduan ekoizpen hortan dauzkezuen modun jarrik errastasun batzuk edo zailtasun batzuk ekarriko dituela laneako zuk esan bezala nola izaten da lanoi biltzea gara jontan ez dau baino. Bai, gehien bat direkzio hauetan landatua dire eguzkiangatik, eguzkiak egun guzian emateko arbolari eguzkiak, eta geroi iraia hasieran hasten gara biltzen, eta dena eskuz biltzen dugu. Lehenik lurretik aten gara, eta gero badaukagu alako plataforma bat, eta horrekin lurretik iristen ez garenak biltzen ditugu. Eta gero uda eta primaveran tratamentuak egiten, eta belarrarekin borrokan. Claro. Eta zenbat langilek egiten duzuela noi? Urte guzian, ni bakarrik egoten naiz fijo, eta gero biltzeko momentuan edo momentu puntualetan ekartzen ditu bertze langile batzuk, eta hola moldatzen gara. Guain negutik heldu ganez, udaberrire sartu behau nolakoa izan da lana toki handi hontan? Orain neguan lana lasaiago izaten da, azkenean azaro hasieran akitzen dugu sagarra biltzetik, eta azaroa, abendua, urtarrila, otsaila eta martxoa ditugu kimaketa egiteko, eta orai hortan ari gara kimaketan, eta gero martxo azkenetik aprila hasieratik loretzen hasten direnetik, belarra moztu, produktuak bota, eta beste lan klase batzuk egiten bai. Eta etorkizune horta behidetuz aurre ikusi daukezue ze ekoizpen mota atea bardun aurten? Nahi, haunitz, baina gero klima loretan dautzileik ze denbora egiten duen, ez duen normarik egiten, polenizazio ongi joaten den, horrek erabakitzen du azkenean urteko ze kosetxa bildiko dugun. Bai, azken finen da ekoizpen bat naturala eta ekologikoa esan duen bezala, eta igual klima eta temperature horrek zerbait egalazten dizu edo zailtasunek jartzen dizuen modu hortan ekoizpen aurre ateatzekoan? Ez, azkenean ekologikoan izan, ez izan, horma egiten badu loretan dagoenean, izorratzen digu, baina... Eta teknika batzuk igual ematen dituzue, ez dakit teknologin arabera edo oik ekiditeko nola bate? Oien kontrazkenean
ezin dugu euriaren kontra, ezin dugu ezer egin, hotzaren kontra ere ez. Baditugu patuak estazio batzu bezala, jakiteko zenbat euri egiten duen, eta gero horren arabera, udan bai gehiago erregatzen dugu edo gutxiago, baina ez da klimaren kontra ez dugu arma unitz. Bueno, jasangarritasunen iten duzuen, zerbait eda ez dakit ikusten duzuen, baztanek errestasun batzuk eman dizkizuene bai ingurumenan arabera horrek? Bai, azkenean baztanen bada pentsatzeko bertzen modua eta bertako produktua gehiago konsumitzen da baztanen ohituroi dago bertako produktua konsumitzeko. Igual, bueno, ez dakit, langilea izan da badaukezon komentatzeik nola izan den, komertziora sartze hoi ez, merkaturatze hoi ikusita, bueno, kapitalismoak bai lehiakortasun bat eskatzen dola. Nola izan da ekoizpen hoi berritasun hortatik sartzea eta lortzea bai irikitzea inguruko merkatu? Bai, pues hasieran ekoizten ginuen guzti hemen baztanen saltzen ginuen, baztango dendetan, gero baztandi Iruña aldera, iparraldera datu ginen, eta oraia Gipuzkoa eta Bizkaian ere baditugu lekuak saltzeko bai. Osa, hasieran baztanen saltzen ginuen, baina gero urtea pastuala produkzioak gora egin du eta zabaldu gara gehiago bai. Eta zabaltze hoi nolakoa izan da, errestasunek eukit dituzte ez dakit alde ekonomikotik edo? Bai, errestasuna, errez joan da. Azkenean zaila da, ze kompetentzia handi da Espainiatik kanpotik sartzen dien produktuak, azkenean eskulana merkeago dute, produktua merkeago saltzen dute, orduan saltzeko momentuan diferentzia egoten da, baina bai, azkenean kalitate honeko sagarra dira, orduan errestasuna bai, puntu hortatik bai. Eta bueno, ikusleke bai jakiteko ze eskaintzen duzu eta ze saltzen duzue? Pues hemen maileko sagarra, jateko sagarra egiten dugu, eta hortetik balioz dutena, itxusia direnak, txikia direnak, zumo eta konpota bihurtzen ditugu bai. Eta nola izaten da kalitateen ziurtatze hori eta prozesu guztioi zumoa itekoa eta baita ere konpota hori itekoa? Azkenean hemen bildu eta eramaten ditugu Iruñera kamaretara. Eta gero Iruñan eskaera iten daguten bezala, kajak egin, eta eramaten ditugu komertziotara. Eta gero zumoko eta konpotako diren sagarrak, hori bildu eta zuzenean eramaten ditugu beste enpresa batik, guretako zuko eta konpota egiteko. Orduan, beste enpresa hori arduratzen da ekoizpen horiek ez eta zuek bakarrik pentsatzen dut basarrak ekoiztez? Bai, bertze enpresa zumo eta konpota. Gero maiko sagarra diena gu arduratzen gara. Gu alkamaratik hartu, kajak egin, eta guk eramaten ditugu komertziotara bai. Eta sar motan araberako ekoizpen bat da bai, zumoan, gustoan ingurune bai, ze sar mota dauzkezu hemen? Pues hemen astuen erran bezala, 5 variedade ditugu, Story eta Crimson, hemengo hauek, sagar gorria direla, eta gero hangoian Esmeralda, Topaz, Golden variedade bat, eta orai jarri ginuen duela urte pare bat, beste zati txiki bat, Reineta klase bat bai. Dira 3 gorri, hori bat, berde bat, eta gero reineta gris marroi bat. Eta ze desberdintasun daude batetik bestea gustoz eta bai tratatzeko modu hortan? Tratatzeko azkenean dena berdin egiten ditugu, baina gustoa xamintasun hori batetik bestera batzuk xaminago dira, bertzak gutxiago azido puntu hori dute diferentzia handiena bai. Eta zumoa iteko prozesu hori ez dakit ze sarra aukeratzen duzuen edo? Denak, azkenean gehienak ibiltzen ditugu. Bai, denak gaten dire harat eta denak prozesatzen dituzte bai. Eta badaukezu esateik zein den zuen berezina, sar berezina edo gustoz gehien Neri gehien gustatzen zaitena Esmeralda, berde bat. Eta gero hemen Crimsona, gorria bai. Hori direnetako azido punto gehien nautena eta niri gehien gustatzen zaizkitena bai. Eta etorkizune behidetuz ez dakit asmoa badaukezuen, ez dakit plantazio gehiago jartzeko igual edo merkatu erikitzeko are bai? Bai, printzipioz haunekin 10 hektarea dire, eta printzipioz honekin oraingoz gero ikusten badugu merkatua gehiago eskatzen duela, pentsatuko du gehiago landatu, baina oraingoz honekin moldatzen gara bai. Ikusten duzu beraz baztan eta Nafarroa berai kalitatezko produktu bat eta bai bertako produktu baten alde iteatik apostu hortan onure handi ekarri diuzuela? Bai, nik uste baiet. Azkenean astuen erran bezala baztanen bada ohitura hori bertako produktua jatea, orden bertako sagarra jatea, azkenean ematen diogu baztango beste produktu bat. Esnea,
haragia eta horren aparte, badaukate beste produktu bat, baztangoa bera. Berezitasun bat gehiago. Bai. Bueno, eskerrik asko denbora bateatzetik guregatik eta berri guztik emateatik. Eta loratzen denen espero du berriz bueltatzea eta ikustea ze polite gelditzen den paraje guztia. Etorri tranquil ikustera, bai. Eskerrik asko Gaiet. Zazeren, zuei. Bueno, hauxe izan du dena eta badakizu heldu den asten gauze gaiokin etorriko ga. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.